Alvarez zorionak onen arte nibilitza gaur oso indartzu eta hirugarren gorlan ez dala gauza makala. Bai, oraindik ez sinisten. Bi honen atzetik egotia ba, oso ona da, azkenengo hiru urteetan zehar beraiekin egon naiz taldean, asko ikasi eta bueno, gaur sufritzia zan gauzia eta bueno, oso pozik hirugarren indakaz. Zuntzat importantea eta taldearen txat baita ere ez? Bai, taldea nerekin sinisten zuen, horretarako indeu lan eta eskerrak ematia bakarrik falta zait eta bueno, elkarrekin disfrutatzea. Honek konfiantza asko ematen zu gain Valentziaga, Zorrontzako karrera potente asko datoz eta konfiantzakin hartuko dituzu. Bai, hori da. Pozik mentalmente ere oso indartxu eta bueno, desiatzen karrera gehiago korritzeko. Eskerrik asko da zori, handak disfrutatu hau. Eskerrik asko zuri.